Aditu ezineko garrasiak dira. Argi ilun honen eragina. Bat bakarrik da hemen dikorroto hori. Mundu hontatik entzen alduena. Apaiza izango tego medikua. Ezin da ikusten ez den eguzkia begiratu. Baina begiak itxita ikustea ez da. Esta horren zaia ere. Batez ere kanpoan, kanpoan dagoena. Merezi ez, mezi ez duenean. Urmuñean dauden begi bi urdina. Iatu eta konturatu behar da. Argitasuna zer den edo nor. Edo non dagoen wakian. Wakian. Agian. Agian.